Bueno, erreakzio hau ingurune basikoan gertatzen dela, esaten da, beraz, beste modu berezi baten egingo dugu doiketa. Lehenengo zalantza hemen daukaguna da zein dan nitrogenoaren oxidazio zenbakia. Nitrogenoaren oxidazio zenbakia dinitrogeno tetraoxidoan. Bueno, hori egiteko kontuan eduki beharko dugu, ez dakigula zer oxidazio zenbaki daukon, baina 2 nitrogeno daudela eta 4 oxigeno. X deitzen dutzagu bere oxidazio zenbakiari, nitrogenoaren oxidazio zenbakiari. Emaitzak eman behar du 0. Konposatu honek ez duelako kargarik. Ez da anioi bat ero katioi bat. Orduan, 2x-ken 8 berdin 0, 2x berdin 8, x berdin 4. Beraz, 4 dugu lehenengo oxidazio zenbakia nitrogenoarena. Kasu honetan, 4 izango da hemen jarri beharko duguna. Plus 4. Orain ezagutzen dugu. Nitrogeno dioxido nitrito anioian, zein izango da hemen oxidazio zenbakia? Bueno, egin beharko duguna izango da B bardin. Ez dakigula, baina agertzen da nitrogeno bakarra. X beraz, deitzen dutzagu bere oxidazio zenbakiari. Eta 2 oxigeno agertzen dira minus 2ko balentziarekin. Berdin, minus 1. Minus 1 talako anioi honen karga, nitritoarena. X ken 4 berriz, berdin minus 1, X berdin 4 ken 1. X berdin 3. Orduan, 3 da bere oxidazio zenbakia. Beraz, ikusten dugu, aldaketa dagoela, nitrogenoaren kasuan, 4tik 3ra, hor erreduzioa egongo da, eta bromoaren kasuan, minus 1tik 5ra, hor dago oxidazioa. Orduan, idaztiko ditugu orain, erreakzio erdibiak. Oxidazioarena esan dugu nitrogenoarena dela, beraz, dinitrogeno tetraoxidoa, da eskerreko muturra, eta eskuinekoa nitrito anioia. Bardin egiten dugu bromoarekin, bromoa minus 1tekoa da eskerreko muturra, eta eskuinekoa bromato anioia. Orain, joango gara beti egiten dugun moduan, begiratzen ia elementuak eurak, nitrogenoa lehenengo kasuan, ia ondo doituta dagoen. Ikusten dugu ez dagoela ondo doituta, horrek eramaten gaitu 2 bat ipintzera eskuineko partian orekatuta egoteko nitrogenoa. Eta bromoaren kasuan ikusten dugu ondo doituta dagoela bromoa, bromo bat eta bromo bat agertzen direlako. Beraz, hor ez dugu ezer egin behar. Baina, urrengo pausua da oxigenoak doitzea. Kontuz, ingurune basikoan gabiltzaz, zerbait desberdin egin behar dugu, ingurune azidoan egin dugunarekin konparatuta. Lehenengo pausua da bardina. Oxigeno kopurua, hemen 4koa da, eta hemen ere 4koa da, zeda 2 bider 2, beraz 4. Orduan, oxigeno kopurua ondo dagoenez, hidrogenorik ez dago, kasu honetan ez dugu ezer egin behar. Hau oso erreza izan da. Hemen ez dugu bereizten, zein gurunetan gauden. Orduan, egingo duguna izango da, gezia jarri erdian, eta kito. Erreduzioan, berriz, zerbait desberdina sortuko da. Oxigenoak nun falta dira eskerreko partian. Bertan, urak gehitzen ditugu. Hau, momentuz, betikoa da. Ingurune azidoan egiten gendun moduan. Eta, eskuineko partian egiten duguna da, 6 hidrogeno gehitu behar dira, 6H plus gehitu behar dira, baina oraintze une honetan konturatzen gara ingurune basikoan gaudela. Orduan, konpondu behar du hori, ze protoiak ez dira zertan agertu behar erreakzioan. Orduan, une horretan egin behar dozuna da, protoi horiek neutralizatzeko horren beste hidroxilo gehitu. Hidroxiloa gehitzen badituzu eskuineko partian, eskerreko partian ere, ekuazio baten atal bietan egiten dan moduan. Orduan,
Orain, geratzen den erreazioan, zer ikusten dugu? Ikusten dugu, hemen, alderdi honetan, neutralizazio hori egin dugun tokian, urak sortzen direla. Zenbat ur? Horren beste bikote, 6 OH eta 6 H, 6 ur gehitu direla. Orduan, hauek ja ez ditugu ipiniko, eta euren partez egingo duguna da 6 ur horiek ipini eskuineko partian. Orain jarraitzen dugu, berdin, elektroiak kokatu behar dira, bakoitza dagokion tokian, kargen orekatzea lortzeko. Hemen, karga daukazu 0koa, eta hemen, bi bider -1, bi nitrito daude, beraz, -2. Karga altuagoa dagoenez ezkerreko partian, elektroiak gehitu behar diozu. Beko erreazioan, ze karga daukazu ezkerreko partian? Bromuroak -1 daukona, eta gero 6 negatibo, beraz, -7koa. Eta eskuineko partian, hemen jarriko dut hobeto, ikusten duzu daukazula -1, eta ura ja neutroa da, 6H plus eta 6OH minus egin dozulako, beraz, -1eko kargara. Iristen gara -7tik. Nun dago karga altuena? Eskuineko partian. Eskuineko partian -1 garren sotoan gaude, ezkerreko partian -7garrenekoan, beraz, hemen gehitu behar diozu. Honi, zer, elektroi kopurua 6koa. Zergaitik? -1etik jaitsi behar izan zarilako -7ra. Honekin, lortzen duguna da, elektroi kopurua desberdina, beti gertatzen den moduan, hau, hemen 2 elektroi daude, eta hemen 6 elektroi daude. Orduan, MKT, 2 eta 6ren artekoa 6 denez, goiko erreazioa 3rekin biderkatuko dugu, eta beko erreazioa batekin, hau da, ez dugu ezer egingo. Orduan, batzeragoaz erreazioak, eta daukagu 3 dinitrogeno tetraoxidoa, gehi, bromuro, gehi, 3 ur. Eta 6 OH minus. Goian, 3rekin biderkatuta dagoelez, 3 bider 2, 6 nitrito, gehi, beko erreazioan dana berdin jarraitzen du, eta 6 ur. Honekin, ia bukatzen dugun, ikusten dugu urak errepikatzen direla ezkerreko partian eta eskuineko partian, beraz, ezkerrekoak gitxiago direnez ezabatzen dira, eta 6 horren ordez, hemen, 3 geratuko da. Atal bien arteko aldea daldako. Eta erreazioa, ja, garbi geratzen da, era honetan, doituta geratzen da.